Hemen bildu gara herriko hainbat talde kultural, musika talde eta bueno, gaztetxea eta hainbat kolektibo, nola baita salatzeko Eusko Jaurlaritzak egin duen lege proposamen berri hori, taberna txikietan edo PAF lizentzia duten tabernetan 12 ekitaldietara murriztea urtean, iruditzen zaigu ez dela oso, nola bait, argazki erakusketa bat edo bertso saio bat, ekimen kultural bat izan daiteke, beraz, legeak ere zentzu horretan ez du gehiagi esplikatzen, uste dugu kontzertuak tabernetan urte askotan egin direla, taberna batzuk ere hortik bizi direla, taldeek ere behar dutela gune bat, non bere abestiak eta beraien proposamenak aurkezteko, zentzu horretan ez gaude ados, mugapen horrekin edo. Orduan, uste dugu ere orain dela momentua, presio pixka bat egiteko, Eusko Jaurlaritzak badirudi aurkeztu duela jarrera, nolabait lege hori pixka bat zabaltzeko edo generosoagoa izateko edo, eta uste dugu orain dela momentua pixka bat mobilizatzeko eta pixka bat presio hori egiteko. Llegamos a este punto ahora, ya nada nos para. Si vas a jugar con nosotros, la broma va a salirte cara. Las manos en el aire, que esta mierda no se acaba. Las manos en el aire, la guerra no se acaba. Stuart Gora, música es un pueblo pequeño. Somos un grupo bastante reducido, pero estamos hablando de muchos pueblos. Vivimos en una tierra descentralizada como H, más country. Déjame acabar.